Arantzarrok, 20 urte, azkar esaten da, baina hori marka hori, transmisio bat egun behar du hor, belaunaldiz belaunaldi, esateko, erakusteko, egiteko, erabat, espazio emateko azten diren taldeei, baina baita ere, urte askotan aritu izan diren taldeei ere, hortxe ere bai, eskenatokian, espazio bat emateko. Ondo horretzen dut, duela 16 urtez, DAP manifestaldearekin kontzertu eskaini genuenean Arantzarroken. Zogaragarria izan zen, benetan, eskerrik asko beraz, arantzatar guztiak, eta Arantzarrok bezalako festival bat posible egiten duten guztiok ere. 20 urtez, eta beste 20 urterako ere bai, prese kontakte zen. Hau Arantzarrok, eskerrik asko, segi aurrera.